Egunon berriro jarraitzen dugu hemen geometriarekin, eta oraingoan 3. helburuan jarraitzen dugu proiekzio ortogonalekin. Jongo gea kasuz kasu ikusten, ze azkenen elementu desberdinak proiektatu ditzakegu beste elementu baten gainean. Lehenengo kasua, eta sinpleena, eta ulertzeko igual errexena izango duguna, izango da puntu baten proiekzioa plano baten gainean. Lehenengo aldiz nola da, saiatu gunez pixka proiekzioa zer dan adierazten. Batetik, proiekzio ortogonala esate baldin badugu, ortogonalitza gogoratu perpendikularra, normala, elkartzuta, ortogonala, danak sinonimo moduan erabiltzen ditugula, gai hontan. Nolabait elkartzuta izango litzateke. Eta puntu baten proiekzioa da, puntuaren, nolabait esateko, perpendikularki egindako itzala planoaren gainean. Bere proiekzioa, itzala. Marrazki hontan ikusi dezakezue daukagula nolabait pi planoa, hemengo hau, eta A puntua, bi horiek ematen dizkigute. A puntua eta pi planoa izanik, bilatu behar duguna da hemen A' bezala azaltzen dana. Puntu hori. Orduan, nola egingo dugu hori? Orain arte dakigun gauzekin ja bilatu ezakegu puntu hori, bakarrik logika pixkat erabilita. Bi pausotan egingo dugu. Batetik, konturatu bargea, proiekzio ortogonala baldin bada, A puntutik, pi planora dijoan, zuzen hori perpendikularki marrazte baldin badugu, R zuzena dituko diguna, zuzen horrek izango duen vektorea, justo hemengo vektorea hau izango ditzatek, ez da, VR dituko diot. Leku desbaitan jarri ezakegu, baina hor jarriko argigo ikusteko. Vektore hori VR izango da planoaren vektore normalari paraleloa. Hemen daukaguna da vektore normala. Guk normalen NP izendatzen duguna, hemen D bezala azaltzen da. VR eta NP nola paraleloak diran, vektore berdina, norabide berdina ematen digute. Beraz, bi hauek guretzako berdinak dira. Orduan, A puntua izanik eta VR izanik, nik R zuzena bilatu ezaket. Normalen parametrikotan. R zuzena bilatuta baldin bauket, egin behar dudan bakarra da gero, ikusi R zuzen hori nun ebakitzen dan pi planoarekin. R zuzena eta pi planoaren arteko ebakidura. Eta horren emaitza izango da justo, bilatzen ari naizen proiekzio ortogonala. Ikusi ezagun adibide batekin. Hemen jarrita daukagun adibidea, da A puntu bat, hemen goa izango litzatekena, bat 0 bat, eta pi plano bat, x gehi irui gehi bizeta berdin 17. Pi planoa bilatu nahi baldin badet, pi planoa ez, proiekzio ortogonala bilatu nahi baldin badet, kontutan hartu bardet, atik pasatzen dan perpendikularki planoari, atik pasatzen dan R zuzena bilatu behar dudala horrena. Zer dakit R zuzen hori bilatzeko? R zuzen bat bilatzeko behar dut zuzen horren puntu bat, A puntua bera aukeratuko dut, beraz, A puntua ezagutzen dugu, bat 0 bat, eta VR behar dut. Eta berez, ez diate ematen zuzen horren vektorea, baina nik badakit, zuzen horren vektore hori izan behar duela NP-iri paraleloa. Eta paralelo baldin badia izango da berdina edo proportzionala. Hartuko dut, berdina izango balitz bezala, zen norabidea NP vektoreak emango dit. Nola ateratzen genuen plano baten vektore normala? Plano horren x, y, z osagaia kontutan hartuta. Kasuntan, bat, iru, bi. Bi horiek ezagututa, nik ja idatzi ditzaket R zuzenaren ekuazio parametrikoak. Nola? Beti bezala. X, y, z jartzen ditugu, puntua, bat, 0 bat, gehi lambda bider vektorea. Hau da, gehi lambda, kasu honetan gehi iru lambda, eta gehi bi lambda. Behin R zuzena dudala, guain geratzen zaidan bakarra, izango da, R zuzen hori ikusi nun ebakitzen dan, zein puntutan ebakitzen dan, pi planoarekin. Eta hori izango da justo gure puntua, proiekzio ortogonala. Bilatzen ari garen, proiekzio ortogonala. Zuzen bat eta plano bat nola ebakitzen diren, askotan egin dugu, gaiaren hasieran aipatu genuen, eta ariketa askotan azaldu zaigu. Zer egin behar dugu? Gogoratu, lau pauso soziala. R zuzena parametrikotan jarri. Nahi eta beti R zuzena bilatzen dugunean goen, parametrikotan jarriko dugu. Gero pauso hori egin behar dugulako. Bigarren pausoa, pi planoa implizituan
Bueno, horrela eman didate, normala den bezala, gehienetan horrela azaltzen da. Vale, hirugarren pausua. Vale, A' puntuak bi hoien ebakidura baldin bada, zuzenaren eta planoaren ebakidura baldin bada, puntu horrek bete behar ditu biren ekuazioak, zuzenaren ekuazioak eta planoaren ekuazioak. Hau da, zuzenaren XYZ eta planoaren XYZ berdina izan behar dute, puntu hortan. Orduan, zer egiten dugu? Planoa kopiatzen dugu, eta plano hortan XYZ jarri beharren ordezkatuko dugu zuzenaren X-a, X zuzenean da bat gehi lambda. Gehi iru bider X-en, oza, zuzenaren ia, dala 0 gehi iru lambda, gehi Z bider bat gehi bilanda. Vale, diala, hau eta hau. Bueno, berdin 17. Askatzen dugu ekuazioa, kasu honetan, bat gehi lambda, gehi bederatzi lambda, gehi bi, gehi lau lambda, berdin 17. Vale, gehitzen ditugu lambda gehi behatzi lambda gehi lau lambda, 14 lambda. Eta beste alda 17, ken bi, ken bat, justo 14. Beraz, lambda berdin bat. Bueno, hau da hirugarren pausa egite genuna. Bai? Laugarren pausua zein zan, lambda berdin bat hartuta, lambda hori zuzenean ordezkatu. Lambda hartzen dugu eta erren sartzen dugu. Vale, erren geneukan X berdin bat gehi lambda, lambda da bat. Beraz, bi, in geneukan iru lambda, iru bider bat, iru, eta zetan bat gehi bi lambda, bat gehi bi bider bat. Hau da, bat gehi bi, irure baita. Bueno, horrek esan nahi du, proiekzio ortogonala izango dela bi, iru, iru puntua. Vale, orduan, ezagututa puntu bat eta planoa, puntu horren proiekzio ortogonala bilatu dezakegu planoan. Ados. Vale, eta bukatzeko, askotan, proiekzio ortogonalatik pasatzen gea simetriara. Bai? Arrazonamendu berdin-berdina izango genuke, eskatuko baligute A puntu baten pi planoarekiko dauken puntu simetrikoa. Hau da, perpendikularrean, bai? Perpendikularrean agertzen zaigun lerro hortan, alde batea edo bestea distantzi berdinera dagoen puntua. Kasu honetan, M puntu hau zer da? Guaintxe proiektatu dugun, edo erabili dugun A' proiekzio ortogonala. Bale, orduan, puntu baten simetrikoa eskatuko baligute, egin barko genuke aurrena, proiekzio ortogonala bilatu. Oda, lehen egin ditugun pausoak A' bilatzeko. Eta gero, A eta prima nola ja ezagutzen ditugun, simetrikoa, hau A bigarrena dituko diogu, simetrikoari. A bigarren hori bilatzeko, egingo dugu gaiaren lehenengo gauza ikasi genuna izan zen puntuekin adierazpena eta jokatzea, ez da? Goratzea baldin bazate, egite genuen puntu baten simetrikoa beste batekiko. Bueno, A bigarrena, dala simetrikoa, izango da. Haren simetrikoa A' arekiko ere. Planoarekiko, baina baita ere A' arekiko. Orduan, hemen egin dudan eskematxo hau jarraituta, nik bilatu behar baldiat A bigarrena, hau da simetrikoa, hoi da A bigarrena vektorea. Goratzen, horrela egiten genitula. Eta otik A bigarrenea pasatzeko, beste bide bat hartuko dut vektorekin. Otik ara adibidez, oa, gehi A' bider bi. Bi aldiz A'. Hori da A bigarrena. A' vektorea bilatzeko, gogoratu beti dela, bukaerako puntuak hasierakoa. Hau da, biken bat, dala bat, iruken 0, dala iru, eta iruken bat, dala bi. Hoi da A' vektorea. Bale, hemen daukagun ekuazioan, oa da A puntua, bat, 0 bat. Gehi bi aldiz, A', esan dugu dala bat, iru bi. Beraz, eraiketak eginda, gehatzen zaigu, bat gehi bi, iru, 0 gehi 6, 6, eta bat gehi lau, 5. Bueno, hori da, A bigarren hori, puntu simetrikoa, haren simetrikoa planoarekiko. Vale? A bigarrena, hemen daukagun hau, da haren simetrikoa planoarekiko. Baita ere, proiekzio ortogonalarekiko noski. Oso ondo.